Bermeoko 33. nazioarteko musika astea abuztuaren 6tik 10 izango da eta hainbat estilotako kalitate handiko kontzertuak entzunera izango dituzte bertaratzen diren guztiek. Gainera, Euskaldunen presentzia garrantzitsua izango da jaialdi honen 33. edizioan. Lehenengo lau kontzertuak Santa Maria Elizan izango dira 8etan eta sarrera doainik izango da. Azkena abuztuaren 10ean izango dena Bermeoko kafean txokian 8etan eta sarrera 6 eurokoa izango da. Aingeru Astuik, kultura zinegotziak, Bermeoko 33. nazioarteko musika astea urtero oso arrakastatsua izaten dela gogoratu du eta aurten ere horrela izatea espero dutela adierazi du. Izan ere, udalaren helburua da musika herriari hurbiltzea musikarekin gozatu ahal izateko. Orduen, esan, asko garala abuztuen 6en astelenien eta okingu kontzerto liriko bat oso ona, nik pentsatzen dut, bai repertoizo aldetik eta bai interpretien aldetik. Esango die, Olat Zaitua sopranue eta Beñat Egiarte tenorie eta egongo di lagundute pianuen Elena Kadierno gaitzik. Hau, kontzertu lirikue, uste dut esango dela oso interesgarreze publikuntzako. Badinot, bai errepertoizo aldetik eta bai interpretin aldetik. Bigarren kontzertue, Martitzenekue, esango da beste kontzertu bat oso ezberdine, Alberto Urretxo tromboiegaz, Itxaso Zai de la Maza pianuen, Adriana Grigoraz biolie, eta Jone Martinez abeslarize. Talde honek aurkeztuko dau programa bat soinuaren bidaia izenekue. Alberto Urretxo da orkesta sinfonikoko tromboilari bakarlarize, eta hau soinuaren bidaia antolatu dauen eta grabatu dauen pertsonie, eta nik bakarrik esango deskripzio bat eitzeko nena kontzertuna beran asmue zein zen. Eta berak dinona hau da. Nire helburu bakarra da disko hau entzutean, zure barruan zirrarak, pentsamenduak, oroitzapenak ez naraztea. Beraz, hor ikusten du apurtzu bet, kontzertu hau zelan hartun bidun, zelan ikusi bidun, esango da, kontzertu bet begiz ezarratute entzutekue. Da geuri ia ze sensazio sortuten dozku. Urrengo egunien, 8 hemen egongo die Euskal Herriko Kamer Filarmoniako bakarlarizen kontzertu. Hau be, esango da, kamara kontzertu antzeko bat, 11 musikarik hartuko daude parte, eta hau be, esango da, kontzertu interesgarrize, beste bizekaz da beste atzetik datozenakaz be, ez dakona zerrikusirik, eta ni pentsatzen dut disfruteteko kontzertu bat izango dela. Eguenien, abuztuk bederatzi zen, okingu duo Antuer. Hau, bai esango dana, Euskal Herritzik kanpokue, kontzertu oso berezizez, ez da ikusten hau konjuntue, pertsona bidiez, bai hau instrumentuen hau konjuntue honek eskaintzen dauina, hau da marinbie, da klarineta basue, ez da normala. Ez da ikusten, bermion aukeri okingu ikusteko. Pertsona bizek Adilia Yip eta Daniel Beiobi bizeti kategoriko musikari bi, eta badinot hau batzi hor marinbie klarinete basuaz, esango da, ni pentsen dut sorpresa bat guztizontzako. Orduen, hau be, rekomendabli da, beste dan alez, bai berezitasune gaitzik bihar bada. Eta gero, barikokue esan dutena kafean txokizen egingo dana, ordo bardinien. Hau esango da, The Old Timey String Band
izena Amerikanue okinarren eurek getxoko talde bati ez, baie musiki egingo dauina da musike Amerikanue. Batez be, folk Amerikanue. Folk Amerikanue beran variante guztizetan. Hau esango da talde bat, batez be hurbile publikotik, disfruterain egingo gaitzuzena, berau musiki dalakon, hau folk musika Amerikanu nipentzen dute oso segune dala danan aldetik, ze hau musiki ikusi du bakerun pelikuletan edo leko askotan. Da, bai, klaro, honek egingo daude horren variante guztiak, ez bakarrik pelikuletan agertuten den hori musike zera. Bluegrass, old-time, folk, jazzen, ikutuek dakozen folk amerikarra, orduen hemen be, pentsatzen dut, konzerto politze eta jenti asko gustako datzona esango dela.